Bilbokta feminismoak eskuz esku hainbat urte gaur lagun galiziarrek mundua haunditu dute kontenedore haundi eder bat ondoan jarri digute guk ezer bota baino gehiago zerbait utzi nahi genuke. Arratxalde on guztioi, sinistuta adorean, gaur kantatu nahi genuke, horren modu dotorean. Erreparatu dezakezue, gure begien morean, ikuste zagun zerkabitzen den horko kontenedorea. Bertso batzuk kantatzeko egin digute demanda, nola batzutan hitz soilak egin lezaken eztanda. Bertsolaritzan sekretu handina ez da izan propaganda, edukiontzi desberdinetan birziklatzea izan da. Ideia berberarekin hor gabiltza geratzeke, gizarteak zauriz minez andre asko gaitu bete, naiz horri buelta ematea ere sarri izan askineke, edo zein ideia matxistena ere birzikla daiteke. Sarri hasi oi baitira gure ondotik isekan, naiz eta guztia esan txantxetan erdi brometan. Guk zuekin ta zuek gurekin, bai bai hemen orain bertan, txaloak ere kabitzen dira kontenedore horretan. Erdietzan da daukagu ikutzen du lur epela, barruan sartu gintezke ume txikiak bezela. Ta kanpinortan gaur fisikoki ulertu liteke bela, feminismoa emakumeentzat etxerik onena dela. Argazki batzuk jarri dituzte gai gisa hainbat idea, azken aldian abortoa da batzuen nobedadea, gu
gure gorputzen jabe egin nahian naiz dagon gizon jendea. Guretzat ez da alperrik izan lehen egindako bidea. Abortuaren gaia aipatuz sortzen da basamortua. Baina gatazka hori ez pago, oraindik an agortua. Zuk esan dezu galdu deula, lehenago noizbait lortua. Emakumeon eskubidea soilik baita abortua. Gure amaren garaian ere gatazka bera helburu. Rotonda hontan buelta eta buelta hogeita hamar urte inguru. Berdin bertsoak, berdin umeak, berdin sabel, berdin buru. Zer abortatu eta zer erditu geukera bakiko dugu. Euskadiko emakumeen topaketen aipamena. Sarritan hortxe ikusten dugu barruan ondo garena. Zuk rotonda bat aipatu duzu naiz sarri den nahasmena. Rotonda hortan borobilean biltzea dugu onena. Bai egia da, errexagoak liratekela problemak. Plaza honetan bildu gaitula han elkartu zituenak. Argazki hortan, kartel horretan, aipatzen dira lehenak. Gu ere hemen elkartu gaitu, ea ez geran azkena. Guk emakume ahotsarekin nahi genuke plaza bete. Bertxotan ere gizon artean izaten da nahiko honeke. Mundu publiko basati hontan saltzen bai gaituzte merke. Konplizerik an ez pagen euka estingituta geundeke. Bai anabasa haundi honetan konplizea ez da broma. Zeren bestela plazaren jabe erreseiten da. Zeren bestela plazaren jabe erreseiten da gizona. Urtetan zehar izan izeba ama edota amona. Genomarikan onena degu memoriaren genoma. Eta gaurkoan genoma horrek Ainhoari egin txalto. Baina lare zula saiegon konplizeik ez da faltako.
Nork esan zuen plaza guztiak ez direla neskentzako. Bertsolaritza egin dezagun guretik ta guretzako. Gure munduan nola jainkosa bat ere erdian baden. Gaurko saioa ezin da egin aipatu gabe Maialen. Lujan biona milagro bat da aipatu nahi nuke hemen. Ea atzetik gatozen ontzat mirari hori bide den. Baina Maialen ez da aritzen beti jainkosa bezela. Eta konplize gisa egin du sarritan bide itzela. Nik horregatik eskertzen diot ez dut asmatuko bela. Behin eta berriz esaten dula gure hartaldekoa dela. Cantar desde la ventana. Cantar desde la ventana. Leio aldetik kantatzeko iruditzen zait perfekto. Guk bera gabe ezingo dugu gaur egin asko zobeto. Erreferente beharra genun bideari ekiteko. Ta Maialenek indarra dauka leio hori zabaltzeko. Ark korrientea eragin zuen, ta eskertzen da arnasan. Ta improvisatzen jarraitzen dugu bertsolarion arrazan. Kanta ezazu leiotik dio, ba kontzeptu hause hartzan. Gorputz erdia etxean dugu ta beste erdia plaza. Ateak hautsiz leiotik kanta hor gabiltza munduz mundu. Leio ertzetik atera nahian gerri bular eta buru. Baina leio bat bakarra bada enago oso seguru. Nere ustean geure barruan leio asko behar ditugu. Gure indarra jarriko dugu guztiak eraiki arte. Behar denean guk nahi bezala irekitzeko jotake. Bertsolariok gure barruan badaukagun nahiko arte. Ta horregatik behar ditugu mila leio eta ate. Maiz matxismoak naiz ta jokatu kontrabentanen antzeko. Indarra bada lorontzietan alegriak landatzeko. Bada indarra
poztasun horiek goizero ureztatzeko. Eta zue, eta guk zuen beharra dugu persianak zabaltzeko. Leioak ta begiak dauzkagu irikita, eta gu publikoai baikaude adita. Batzuek badaukate epaileen pinta, zorrotz daude besoak horrela jarrita. Zorrotz daude besoak horrela jarrita. Gure ustez dugu nahikoa bertute, baina ez dakit horrek hori xedun uste. Aurpegi serioak txalo batzun truke, zuen burun dagona nik entzungo nuke. Zuen burun dagona nik entzungo nuke. Igual buruak daude zu eta garretan, edo eta erraiak lertzean barretan. Nik begia jarri dut betaurrekoietan, beti da udaberri zure begietan. Beti da udaberri zure begietan. Deigarriak dirala behar duzu jakin, non erosi dituzun hainbeste alegin. Ondo uztartzen dira feminismoakin, betaurreko moreak baina loreekin. Betaurreko moreak baina loreekin. Zazu gaizki hartu, hau ez baita burla, bertso saio batean ez da egon sekula. Baina gaurko zuzuek ez indisimula, oso guapa zaudela esan aizizula. Oso guapa zaudela esan aizizula. Olako kontesturik probau gabe inun, baina parean daude hogeita hamar lagun. Nola sentitzen garen gertu baina urrun, estatikotasuna apurtu dezagun. Estatikotasuna apurtu dezagun. Zeren estatikotasuna da gauza oso zurruna, ta argatik segidila doa jendearen bila. Irukoa ederra, gatza eta piperra, hiru emakume desberdin barruan zer dagon jakin. Hiru mundu, hiru mundu enago oso seguru, tazu nongo azara. Kanpokoa behar bada, baina egiten du irri bere aho eta gerri ze interesantea. Dan olako jentea, dana ez du ulertu baina zertxo bait bai ala jaina. Bihotzaren hizkuntza horrek badauka funtsa, zu euskalduna altzara.
Euskaltegin behar bada da bilona eta aragu horrelakoak gara. Euskera da bidea, hori zure bidea, munduak entenditzeko ta ez geldi gelditzeko, orain beste bat itxanda, agian hobe emanda. Artu arnasa Ainhoa, hau da nere asmoa, eta ni nator onuntza, behar dut zure laguntza, zein da zure izena? Miren. Eta zein abizena? Ez zaitea inbeste lotxatu, deus txarrik ez zet kantatu, ta zure ondokoa, gaur ez da oztopoa, lehenago zegon serio, beiratzen nion propio, ta buruakin hola, honi dena bosta jola, beitu hemen zebineska, gaur politiak dira presta, biak galtza motzekin, nik moda hoienekin, dotore etorri dira, ta denak zuei begira, baina ez jarri gorri, onaino naiz etorri, hemen badago beste bat, laguna dena hauentzat. Uxue kantaiozu, bere laguntzerazu. Aspaldi dut ezaguna, Josun ez ara laguna, bere izena ikasita ez dut egingo kritika, baita neska jatorra, hau zuretzako horra, baina hau da kontestua, berezia eta estua, hemen dauzkagu ekintzak ta hor atletiko intxak, hau nola uztartzen da, saia gaitezen benga, Galiziatik etorri guk eutxi erronka horri, kaixo zemo zaude uki, lotxarik anez eduki, ola improvisatzen da, hartu rimen zerrenda, justu hau da segidila, Habanako marabila, ta dauzkan ez rima pila, joan behar da haien bila, izan behar da bila, mutile doneskatila, rimatzen da binaka, hemen tipi urtapa, erritmoan arabera, joan gora alabera, tan nahi baduzue orain, bageran ez hortako lain, ritmoa zuek markatu, gukura besarkatu, benga segiko diogu, hemen iruzkala uorduan, zaukatu arte, badaukagu nahiko arte, gora eta gora doan, eskuen erritmoan, nina izen ez asmatika, eta ez denez polita, pasa beharko dutxanda, Ainhoaren zate manda. Ematen zuen Fidel Castro, kantatu nahi zuen asko, eredu dauka Habana, ta dago dana emana, baina Euskal Herria, ta erritmo urria, gelditu dira belaxe, berriro txaloin pase, hasi bai txaloka, guztiak eskuei joka, geratu naiz arza, ta ez da ezer pasa, geratuko dut ritmoa, ta ume onena noa, hause da etorkizuna, ondo ezin nahi duguna, zelana amarena, aita edo izebarena, umeak dira pozgarri, gitagu mundura ekarri, eta gero lanak sarri, eta babero txobat jarri. Neska edo mutila, beti galdera pila, inporta balu bezala, nire erori naizala, izango da nahi duena, eta izango du izena, eta egingo du bidea, ez zurea, ez nirea, bueno, segiza zuzuk, eta entzungo dizut. Ainhoan amaia, Ainhoan amaren sena, orain txe atera dena, nola nabaritzen den, hemen ama zein diren, nie
enitzen joango horra, baino naiz nahiko jatorra, ta berriz nator ona. Hau ez delako broma, hemen eseri da norbait eta begira ariz bait mapa bat eskuetan, polilla da benetan, duote zera turista, nik horrela daukat bista. Enintzen hasi behar, gaur zurekin hain azkar, Bilbo ote da polita, nik hartu dut horren pinta, zaude nahiko galduta, nere barne burruka, gaur zuk zerbait ulertzeko, tan asten ari da seko, igual hobe inglesez, ta bestela frantsesez, nik soilik dakit euskara, erderaz moldatzen gara, baino hortik aurrera, ez da nere aukera, zu animatzen altzera, benga joan aldamenera, eta hasi inglesez. Ez, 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 eskuetan dauka mapa, eta dabil zerbait bilaka, eta guia da berandu, zerbait nahi genuen landu, agortu talentua, ze esperimentua, gaur hemen egin duguna, argia ezen iluna, eskertzen da gonbitea, gure berri jakitea, ta plaza bat sortzea, aurrea ta atzea, bueno hau da bukaera, goazen ba atze aldera, eta amaituko dugu, irurok tinko seguru, eskerrik asko denoi, hori umorea hoi, Bilbozuk eutxi tinko, ta Galiza unbiko. Beldurra nuen posible baitzen, intxek guztia jatea, baina erraza goxoa izan da, bertsoa eramatea. Saiatu gara lortu aldugu, zuei zerbait ematea, Galiziarrok ta euskaldunok gurutzatuaz atea, hizkuntzarikan errexena da ulertu nahi izatea. Aipatu da bortua, ta Maialenen txapela, zuen aurrean eskeniz, hiruok gure nibela. Eskertzen dugu bihotz bihotzez, zuen txalo, beste behin ere nabarmena da, kalea gurea dela. Deitu egin zuten eta gu pozten, etorri gara honantza, gustatzen zaigu jende berria,
ta gustatzen zaigu saltza, ta horregatik animo asko, ta jarraitu zuen martxa, naiz gaur berezi izan daiteken, badaukagu esperantza, ero bat beti da marginala, baina ero asko iraultza.